Seigarren Antxaldiare bai. Horri joa. Zigarrenaren bila. Lortzure bai. Zortzigarrena. Bederatzi. Zantzenekoaren bila. Eta amakarrena. Iru baino ez bukatzeko harik eta Hortzi garrena ere urdu Bederatzia eman dio Arazko txilotu sokak izan ditu pamari Azkenekoan dago Horria, amara txaldi, pamari. Leita izikoa goian du. Ia dena bai. Una. Ero du. Hau arrena. Ere bai, lanean ditarako bat moduen. Bost egin ditu duzu. Trei ere bai. Zazpi. Hiru baino ez daio bata. Horti garen ere ordu. Bederatzi. Eta azkara Josu Bentan. Minutu bat eta zazpi segundu, beraz, 0 puntu